mila eta zortzikoa. Gauza txikien erresumatek partitu da maixua. Ume isilen ondaratzan edo paradisuko ostatuan nun entzungo ote da orain ahotsa zinarrezkoa. Euskaldun jendean egarrez dago, Eskiulatik berangora, sekula belaradiko kantari, zure ahotsa entzun guran. Abestiaren etxe goienan kandelak isibutu dira, atahualpak eta etxahunek zabaldu dute berria. Haiekin dela kantuan ari, jakin dadila Donostian, Lekitxon eta Baztanen ere, Euskal Herri guztian. Euskaldun jendean egarrez dago, Eskiulatik berangora, sekula belaradiko kantari, zure ahotsa entzun gudan. Euskaldun jendean egarrez dago, Eskiulatik berangora, sekula belaradiko kantari, zeure ahotsa entzun guran.